Eta orain bai esan diezaiegun sartzeko gure gaurko gonbidatu nagusiei etxeko askori asko gustatuko zaizkizuen gonbidatuak etorkizun handiko bi aktore dira. Goazen Euskal Herriko telesail arrakastatsuenaren 11. denboraldia aurkeztera datoz. Biba, Mikel Arizkorreta eta Kimetz Etxabe. Apa! Zer modu zaudete? Ondo. Oraindik lasai, ezta? Bai, esan dezakegu baiet. Pare bat astetxo falta dira, aste bete bi aste, orduan lasai oraindik. Bai, bueno, gaina gu ja ikusi de lehenengo datala. Ja, hainbat aurre estreinaldi ditugu. Bai. Ez zuela martxan jarrita zaudete. Hoi da. Bueno, hau izango da, Goazenen 11. denboraldia, uda osoa elkarrekin pasatu duzu eta orain hasiko gara zuen irudiak ikusten. Ze aldaketa ikusiko ditugu aurten basakabin? Zetorriko zaigu? Azteko pertsonai berri asko. Bai? Lehengo urteko batzuk zoritxarrez ez ditugu ikusiko, eta berri asko sartuko ja. Eta, elkarren arteko... Bai. Aurten egongoa misterioa. Misterioa? Bai, misterioa. Berezik pertsonaia baten arira. Gero egongo da komedia, beti ez dela, humorea. Bi errealitate ezberdin ikusiko ditugu, bi pertsonaien artean eta behien artean talka handia egongo da. Eta pertsonai bat egongoa baita, ez deuna espero itzuliko ana edo ikusiko deula, denboraldi honetan. Itzulera berezi bat egongo da? Zerbait egongoa. Epa, askori dira, esaten. Ena, ez esan, Lehendik ezagutzen genuen bat itzuliko da, beraz? Eta misterioa izango da, pertsonaia berri batekin lotuta, Mikele? Hori da. Pertsonaia zail bat, pertsonaia izango da neska zail bat, esan ezakegu, gero ezagutuko du jendeak eta bere ikateko dituzte begin ondorioak, baina momentuz nahiko zaila dela ikusiko dugu. Oso, ongi. Guri Goazenekin gustatzen zaiguna da besteak beste kantatzea eta dantzatzea. Irudia ditugu, beraz, has gaitezen kantuan eta dantzan. Goazen! Ongi etorri basakabira! Euskal Herriko udalekurik onenera! Euskal Herrikoa esan dut, Europakoa, mundukoa! Bat, bi, hiru, lau, goazen! Berrizu da ondo, pasatzera gatoz, dantzatuta bestera, ikasteko asmoz, amets berria ezagutu, maitasun hitza, xurlatu, izarrazpia, entzun orain zu. Noiz datorren udarik onena, bat, hiru, lau, goazen. Batzuk ez gara, basakabeko ume mokoak ez. Dantzarako gogoa bintzat sartzen du ikustea. Eta zui ere gertatzen zaizue, zuen gure ikusita. Bueno, ikusi duzu. Bereziki gaina kanta honekin, bai. Askotan entzun deu kanta, eta dantzauta besture, baina nahi haindik entzun da gogoa sartu zait. Eta gustatzen zaizue zuen burua ikustea hor telebistan? Gero dantzatzen eta ja behin grabatuta zuen burua ikustea nola darmazue hori? Ez da oso erresa izaten. Justo justu guk 3 urte damazkigu, eta ja pixkatu ditu gehala, baina lehenengo aldiz... Bai, hendik ikasten. Zaila, batez ere nahiko... Zer egiten zaizu zailagoa barkatu? Interpretazioa egitea tokatzen zaizuenean, edo dantza eta kanta grabatzea tokatzen zaizuenean? Bazaiena da, hiruak batea egite duzu. Hori komplikatu da. Afinatzea eta dantzatzea eta... Baina ez dakit, igual... Dantzako denbora gutxi ukitze deula ikasteko eta hola, orduan igual zailxio hori tezaigu. Igual bai. Bai, nik generaldetik anoiz esango nuke. Zatea grababa aurretik ordu ertitxo bat hola ukitze deu ensaio general laiteko. Eta kitxo? Aurretik bideoa izate deu, etxian pixkatu ikasteko eta hola. Horrekin? Bai, horrekin jaka. Venga, gratzea. Zuzenean, bera. Hasta, atope. Orduan hori barruan dara mazue, argita garbi. Balio duzuela. Ella da eskola hona dela, Balio duzuela. Eskola hona eta zuek ikasle honak izango zarete. Zuzendari berri bat ere badugu, ezta, Mikele? Bai, badaukeu. Bueno, aurten zuzendari berri bat izango dugu gure Maitane. Maitane, ezta? Nolakoa da? Maitane ez zaigu gustatzen. Oso divertigarria. Divertigarria? Bai, oso divertigarria. Berekin oso ondo pasatzen dugu. Beretzako mundua beti da txatxi, eta bueno, txatxi beti, mundua txatxi. Beste norbait da zaila igual, ez? Eta eguna gustatzen
Zepada Leire izeneko beste Hori, Hori, karonia nintzen. Sarako zar, kasualetan, ezta? Eta ze gertatzen da Leirerekin, Sarako zarrekin? Ba, zorrot xamarra da, hola lehenengo aldiz ikusita behintzat, eta da ikasle berri baten ama. Bai. Aha. Eta... Maitanerekin tirabira asko izango ditu. Hori da. Zuzendariarekin. Bai, hori da, talka asko izango dituzte baien artean, eta Ikaslearekin horrain, hori ikaslearekin ere bai, baina horra arte utziko dugu. Bai. Baina oso serioa bai. Beraz, badakigu Sarako zar ere aurten basakabin izango dela, Leireren papera egingo du berak, zorrotza dela esan digute, irudi batzuk. Ez duzu ulertzen, ospa egin beharra daukat. Ulertzen dugu pitxin. Udalekuko lehenengo eguna, etxetik urruti zaila da. Baina bere alaztuko zara guraso ez eta kanpoko arazo ez. Tira, guazen. Zanut joan egingo naizela. Eta zuk? Behartu egingo nauzu? Ez, alde egin nahi baduzu, aurrera. Baina zure gauzak hemen geratuko dira. Eman hori. Zure motxila nahi baduzu, hemen geratu beharko duzu. Epa! Horrek ez du. Ni formula hori apuntatu dingu dut, Alde egin nahi bali baduzu, Joan, baina zure gauzak hemen geratuko dira. Eta listo, eta tonua aldatu ere egin gabe. Leire, hori hon. Baina aurpegi ere garrantzitsua da, ze aurpegi esate duzuna, hori ere... Orduan, ama alaba dira. Ez, justo kasu honetan ez. Gero hau beste pertsonai bat Izar izanekoa, eta bera bai, musika izangoa bere... Hori da. Bueno, bere trama nagusia gozen esatea, eta Leire izangoa bere ama. Bai. Bere ama zorrotza. Eta zuen pertsonaiak, Mikel esate baterako zu, zer gertatzen da zurekin? Nerekin aurreko urten ja pixkan maitasunean hasi zen, baina intzun hor bai ez bat. Eta aurten ja Ligoteo. maitasunean. Guztiz maite minduta. Bai, hasiko da. Eta gero ja ikusiko dugu, bueno, mai gainen jarriko dela gaur egun aurretan eraben arten nabarmenduan gatazka potolo bat. Zein den esan dezakegu? Ez. Bakoitzak bere ondorioak ateko ditu. Orduan hori saioak esango digu, ez da, ikusten dugunean, pixkanaka guazen ikusten dugunean, saioak pixkanaka kontatuko digu, eta Gontzalek ze kontatuko digu aurten? Gontzal aurten, azteko nahiko divertigarri torrekoa. Trama, bueno, hasieran Gontzalek ez du uste basakabira jungoanik. Ez du uste basakabira doanik? Baina, bueno, Gontzalek ez, Gontzalen lagunak ez dute uste Gontzal jungoanik. Eta azkenean aurkeztea, basakabin. Eta, bueno, badamaki bere buruan gai bat bueltaka, jai nahiko gorraite zaiona, baina ikuslian zandik uste parregarria izango ala. Gehortaz aparte, Gontzalen oso alde sentimental bat ere ikusiko deu, minduta sentiukoa momentu batzutan basakabin, ze asko maituen jendiak, mina ingo jo, eta Gontzalen zati horire aurten ikusiko dugu. Bueno, beraz... Bihotz minduta, orduan. Gauza asko partekatzen ari zarete, Bai. Ongi. Oso ondo. Zoragarri, ostirali juntzeta oraindik ez, baina bere hasiko da Goazen, eta Goazenen ere abestu egiten duzue. Aurten, ze abesti entzungo ditugu, zein esan daiteke, zerbait bai? Esan ditugu norenak dian igual abestiak. Bai? Bai. Adibidez? Egun Izaro, egongo da. Eta que bai. Eta egongo da... Bertxio polita gaina. Itoitz. Bai! Itoitz. Eta bertxio polita baita. Oso polita. Zuek itoitzaleak zarete? Bai, ni bereziki bai. Nei gustatzen, ez teke egin zuten, baina gustatzen zaiten zuten denean. Bai. Eta, bueno, beste, hainbat ere, bulego... Izaro esan dugu. Bai. Egorla gaintzi arte... Hemendik atere, bai. Eta hemendik atere, bai, ez da? Noski. Ez dakit kasualidadea izan den edo ez? Baina eskutitza ere abestu duzu, eta irudiak ditugu. Hori da. Goazen, eskutitza. Gidoia, zer modu, gaur beti bezala zuta zorituz badator, udara, laizter egonen gara. Itxasoko olatuek eskutitza
Zondo, Gustatu zara abestia. bai. Asko. Hauxe da orain denon buruan dagoen Bai. abestia, eta hemendik aurrera askotan entzungo duna. Esan duzu entrenatuta etorri zaretela urre estreinaldiak izan dituzuelako, adibidez Donostiako zinemaldian egintzen utena, ez da hori. Era oso dotore jantzita joan zineten, eta zer moduz aurre estreinaldietan? Ba, oso ondo. Beti bezala harrera ona. Eske ez da, guazenek badauka zerbait, ba beti hor mantentzen dela, eta ezin geha ohitu ez dara, baina da Zuek ere harritu egiten zarete, jasotzen duzuen berotasun horretaz? Bai, noski. Berdin duena guazen, herri guztitan beti antzokia betetzea, eta danak beti ilusioz, gurik izton harrera itegue. Eske Euskal Herri mailan, zer dan, ez, olako proiektu bat, hola iristea, juta antzoki bat eta dana beteta. Eta euskeraz gaina, eta... Nik antzez lan bat egin dut orain, eta antzoki bat dana beteta eukitzea oso zaila da. Eta guazenek, eski dana betetza ditu, baina danak. Osa, gute garri da eta gaina beti dobleta ite dugu. Zergatik konektatzen du horrela aurrekin zuen ustez? Beti galdera berdina egiten dugu, eta ez dakit, egia da historia bat kontatu baino ez, nik baita beti erantzun berdina botatzen dut, da igual guazenek historia bat kontatu baino edo kapitulu baten ez, ordu betez historia bat edo ari bat jarraitu baino, badauzka musika eta dantza, igual aurrentzako erakargarri bilakatzen dana ez, kapitulu bat. Orduan, eta igual baita aurrentzako ebai, askotan dantza, musika, beti jolas bezala igual baita ere ez, orduan, nik uste hori dana betetzen dela, eta baita ere esan dezuna lehen, igual pertsonaik ere referente bilakatzen dira, igual identifikatuta sentitzen dira, eta orduan igual, uste musika eta dantzak asko laguntzen dula guazten jarraitzeko. Osagai hona, azka, orokorrian hori musika, gero estetiko kire oso koloretsua, uste dumiai horrek deitzeiela, gero pertsonaian tramakin ere konektatzeuen hola edo ala. Eta nik uste hori osagai asko azkala, Zebe polikia den, belaunaldi berriak ezagutzea kantuak, lehengo kantu zahar horiek, itoizenak eta bestelakoak, zuon bidez. Zuon bidez ezagutze dituzte gure errepertorioko kantu berezkoak. Eta superheroi bihurtzen gaituzue zuen inguruan gabiltza, no? Ize, karo, hemendi pasatzen zarate, noiz behinka, eta guazenekoekin egon zarela! Eta, karo, iristen naiz nire txea, eta superheroia naiz, Ojo, spoiler bat egingo dut. Bai? Zirrara hori bizi izan dugu albi etxaldean. Bai? Hor Ander ikusi dugu, eta Ander lanean jarri genuen. Ander gure baserrira etorri zen, etxaldera, eta lanean jarri nuen, zuek prese gongo zinatekete? Lanean arditartean eta egoteko? Ni familia baserrikoak, eta nahi asko gustatzen zaite. Ni hartaldetan eda ibilitako naiz baita ere, arkumekin eta... Ojo, zenik lan asko dauka, eta guazenek arrotu zituen baita gure ardiak, ez dut gehiago esango. Baina hemen ikusiko duzu, bi batzueken ikusiko duzu. Nene batzu joango naiz beha tratoraken, tratoran eta egitzea, eta... Amua boteta geratu da gainera onartu egin dute beraz orain ez daukazu atzera egiterik, orain ez dakigut denborarik izango dute duten, ze orain erakutsiko dizugu kontzertuen agenda, eta benetan ikusi denok nolako agenda daukaten guazeneko hauek benetan harrigarria da emanaldi pila. Begira, hori da guazeneko kontzertuen agenda. Beno, hor egongo dira, 30 egongo dira hor, eta benetan harrigarria da. Zu badakizu zelan lan potoloa dago, beraien lan potoloa egin beharko dute, eta beraien atzean daudenak ere, teknikoak eta bestelagoak ere, txalotzeko egin dute hor, seguro baietz. Oiek ere badaudeta. Mundian ikusi dut, zure etxetik gertu? Olalde erango zaete, segurenik, olalde antzokian. Munduaren amabian oso okerrez baldin manago, mundian. Adibidez.